Eguerdion guztioi, ba, gaur ospatu dugu Nafarroako gobernuarekin bilera, sintonia honean, eta nik uste dut aipatzekoa dela jarraipena eman nahi diogula aurreko urteetan egin dugun negoziazioaren prozedurari. Beraz, oinarria izango da orain daukagun aurrekontu akordioa 2024 urterako. Aztertu dugu hainbat gai eta bueno, mailaren gainean jarri dugu gai batzuk ez direla bete. Eta batez ere asmoa izan da web horri bat definitzea datorren urterako beste aurrekontuak gauzatzeko. Beraz, uste dut gure jarrera beti bezala proposaitzailea dela, gobernuaren aldetik ere, esan dezakegu, eta arain oso garrantzitsua da datorren asterako ezagutu beharko dugula, zein den departamentu bakoitzaren aurreproiektua, arretaz aztertuko dugu, zeren aztertu behar dugu zeinek izango diren gobernuaren lehentasunak. Hau da, nola gastatu nahi duten, iragarri zuten gastu sabaia. Beraz, datorren astean bertan informazio horrekin hasiko gara gure proposamenak prestatzen eta esan bezala pues sintonia honean jarraipena emango diogu orain arte egin dugula. Hau da, 6 aurrekontu jarraian eta guztira 10 aurrekontu izango lirateke eskuinak inziditu gabe. Oso berri ona dela, ez bakarrik Euskal Herria Bildurentzat, baizik eta nafar guztiontzat.